Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, senideok, aitortu itzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santua behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Zure semearen bitartez, izaki berri egin behituzun jainkoa. Begira bihotzunez, zure errukiaren egintza salbatzaileari, eta zure semearen etorreraz, garri behitzazun, izaki zaharren ondorio guztietatik. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bertan, gizaldi eta gizaldietan. Sofonias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna, zori gaiztokoa, hiri bihurria, zikina eta zapaltzailea. Deia ez du aditu, irakaspena ez onartu. Ez du jainkoagan bere uste ona ipini, ez zaio bere jainkoari hurbildu. Nik, egun hartan, ezpain garbi bihurtuko ditut herriak, guztiek jaunaren izena aipa dezaten. Uztarri berean, zerbitzu egin dezaioten. Etiopiako ibaiaz aruztik ekarriko dizkidate, nere zintzo sakabanatuek esku erakutsiak. Egun hartan, ez duzu lotsakizunik izango, nere aurka egin zenituen bihurrikeriengatik. Kenduko baititut, zure erditik, zure arrokeriak, eta etzera gehiago arropuztuko, nere mende santuan. Herriakar eta behartsu bat utziko dut nik zure herrian. Jaunaren izena izango du bere babes. Israelgo ondarek ez dute txarkeriarik egingo, ez gezurrik esango. Haien ahotan ez da mingain maltzurrik aurkituko, inork izutu gabe larratuko dira eta izango. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Doakabeak oihu egin zuen eta jaunak entzun. Doakabeak oihu egin zuen eta jaunak entzun. Berinka ezadan handio jauna, nire hauan beti haren gorespena. Doakabeak oihu egin zuen eta jaunak entzun. Gaien dudekin bihotza jaunarekin, poztu bite zapalak hori entzutearekin. Doakabeak oihu egin zuen eta jaunak entzun. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek onela esan zien apaiz nagusiei eta herriko zaharrei. Zuek zer dizkiozue? Bi seme zituen gizon batek eta zaharrenari esan zion, seme, zoaz gaur maastira lanera. Harek erantzun zion, ez du nahi, baina gero damutu eta joan egin zen. Bigarrenari ere gauza bera esan zion, eta honek banoan jauna erantzun bai, baina ez zen joan. Bietatik zeinek egin zuen aitaren gogoa. Lehenengoak erantzun zioten. Orduan Jesusek egiaz diozuet, zergalariak eta emagalduak zuek baino lehenago datoz jainkoaren erreinura. Izan ere, etorri zen Joan zuen artera zuzen bidea hotseginez eta etzen dioten sinistu. Zergalariek eta emagalduek berriz sinistu egin zioten. Zuek ordea ikusi eta gero ere etzineten bihotz berritu eta etzen dioten sinistu. Jaunak esana. Jesusen erakutsiak eta berak esaten dituenak eta egiten dituenak entzunda, ohartzen gera, pixkeka, berarentzako hitzak garrantzi handia daukela, baina ekintzak handiagoa. Ikusten dugu, Jesusek batez ere nahi duela gauzak
egitea, ekintza onak, miserikordiazko obrak, laguntzak, bertuteak, Jesusek batez ere nahi du gauza onak egiten saia gaitezela. Eta hitza importante izan da ere, ekintza Jesusentzako askozaz ere importanteagoa da. Eta besteak beste gaurko evangelioa agertzen zaigu. Esan genezake hori ulertzera ematen diguna. Bertan halako ejemplu politia hartzen ditu. Aita batek bizileei esan aurrez zoaz maestira lanera. Eta batek erantzuten dio ez dut nahi. Baina gero damutu eta joaten da. Besteak baita joango naiz. Baina gero alperrekeria sentitu eta ez da joaten. Horregatik, bere galderari erantzutea ez da oso zaila, Jesusek jarritako ejempluarekin. Aitaren nahia konplitu zuen lehenengoak. Bi gauzegatik egin zuelako, aitak behar zuena, aitak benetan lagundu zuena bere izan duzelako, eta baita ere damutu zelako bere aurreneko jarreratik. Eta horrek ere ulertzea ematen digu, beste askotan bezala, Jesusentzako damuak ze nolako garantzia dauken. Naiz eta perfektoak ez izan, naiz eta batzutan gauzak ongi ez egin, baina hortaz ohartzea, damutzea, jaunari bihotzetik barkazio eskatzea, bere begietan gauza ederra da, asko estimatzen duena. Ez da jangoiko mendekuntzaile bat, zigortzeko desioak dituena, baizik eta da aita errukitsu bat beti barkatzeko desiotan dagoena. Horregatik, damuak izugarrizko garrantzia daukan jangoikoarentzat. Eta gero, esan genezake, gaurko evangelioan ere, beste gauz bat esaten die bere garaiko farisearrei. Kuriosoa da, garaietako farisearrak ziren, pertsona itzalandikoak, ongi ikusiak, boterea zeukatenak, prestigioa zeukatenak, eta Jesusek ez zuen, esan genezak, inolako erreparorik edo zer gauzan esateko farisearrei. Baina gehiagotan esan dudan bezala, horrek ez du esan behit bera farisearen kontrakoa zenik. Ez ziren esaten hori kalte egiteko, baizik eta ohartzen zelako inorrez zela trebitzen, haien gauzak arpegira esaten, naiz eta jende asko segur asko pentsatu bai, eta berak esaten zizkien haien mesederako. Haiek ere ohartzitezen bazituztela gauzak aldatu beharrak. Haiek besteei ez zioak ematen zizkieten, baina gero bere buruei ez zieten aplikatzen beste erakusten zietena, eta horregatik Jesusek hori gogorazten ziren farisearrei eta danoi ulertzera ematen digu. Inork ez degula jarri behar besteen gainetikan. Horregatik esaten die zuzenean bere garaiko farisearrei. Zergalariak eta emagalduak zuek baino lehenago datoz jangoikoaren erreinura. Esan genezake, hitz gogorragorik, ejemplu argiagorik ez ezaken Jesusek aukeratu. Garai hartan oso gaizki ikusiak bai ziren, bai zergalariak eta baita emagalduak ere. Eta Jesusek esaten die ez ontzat ematen duela, haien ezin modua baizik eta baita pertsona horiek ere haien aldetik zeudela. Eta esaten die zergatik, sinistu egin ziotelako Joan bataiatzaileari. Halako humiltasuna sentitzen zutelako barruan. Eta haiek ordea farisearrek uste zuten dena ongi egiten zutela. Uste zuten perfektoak zirela, soberanoak ziren, eta uste zuten ez zutela beste inoren beharrik. Horregatik, Jesusek hoxe botatzen die arpegira, modu zuzen horretan. Haiek ulertzeko, beste ejemplu bat ere oso polita honekin bukatuko da, Jesusek jarri zuen beste behin, nola fariseak bat zegoan, elizan tenike eta jangoikoari eskerrak emanez, etzelako atzean zegoen zergalari pekatari bat bezala. Eta zergalaria ordea atzean zegoen belauneko jangoikoari barkazioa eskatuz bihotzetik damututa. Eta hor ere, Jesusek ulertzen eman nahi digu jangoikoak nahiago duela humiltasun eta damu hori soberbia eta besteen gainetikan jartzen dut baino.
Eta hiri zaborren eskainak. Eskatuko dugu, bereziki, gaurko egun honetan, sufritzen ari diren pertsonen alde. Jesusen jaiotza ospatzeak poza ekarri zaien eskale zaien jaunari. Eta gure irakoren alde gaurko mezasakoan bereziki gogoan hartuko dugu Jose Zestau jaunak bere baiten hartu eta handik gure egin dezan eskale zaien jaunari. Entzuna eta hona bihotzez egiten dizkizun eskainak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bigurtu zaizatela jaunak, gure otontz eta eskaintza hauek, eta gure merezimendurik ezin ipatu dugunez gero, zure errukiak lagun bezaitula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaunak zuekin, gora bihotzak, eskerrak handoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak batea jaunak eta guztiz santu. Hangoikoan guztigun betieneko rei Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berau dugu profeta guztiek antzinak egin gazia, ama Virginak maitasun samurrez sabenean ekarria. Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela ere erakusia. Beraren eskartuzez ari gara, eguberri misterioetako prestatzen, otoitzean karne nukila izan eta bere gorestean alai. Horregatik, Baingeru eta baingeruekin eta zeruko gaude guztiekin, zure aintzari goratzak gau, beti eta beti abesten diogu. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruz eta zikoala, hori handu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasitei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guzti dio botatik, hau nire gorpuntza data, zuentzat eman dena. Afalando berri ikabizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasitei eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guzti botatik, hau nire etoraren kariza data, itun berri eta betikoaren odoa, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizure hau nire edarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure seminaren egitza eta piztu
zureita santuarekin, Frantzisko gure hartzailearekin eta ez gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean batean gure segileak eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki Jose Zestau. Errotizak ez duguaren, guk guztiok betiko bizitzak itxilezagun, Kanoikoaren Amaria Dobarsoarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin, eta gizarti guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzagun Jesu Kristo zure sendiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jarriko albuztidun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure eta zeruetan zera, santua izan zure izena, etorri zure errekoa, egin zure gara zerua bezala horrean ere, emaia guztior egunotako horria, arkatu gure zorrak, guk ere gure zorren barkatzen dira biztero, eta ez
Egin dezagun otoitz. Eukaristiako espiritu kananionek aseri, otoitz egiten dizugu jauna, erakusi zaituzu sakramentu honetan parte hartu dut doi, lurreko gauzak zentzuz erabiltzen, eta zeru